Kabreoa ez nuen arrazoirik. Ama, zurekin hobeto egiten dut burruketan, aitatxoarekin baino. Aitatxoak batzuetan min egiten zidan. Noiz etorriko da aitatxo nire bila ikastolara? Tira, ohera, bai, kontatuko agindutako ipuina. Ez zaita aztu, baina txotxolo, esan dizut kontrol batek izan duela kulpa. Ez gara berriro ere kontu horrekin hasiko. Nola aztuko zitzaidan ba zure bila joatea? Nola aztuko zitzaidan nire munduko lagunik handuena, nire panpoz bihotzekoa? Urrengorako, ez duzuen beste larritu behar. Koska batean eseri eta segituan ailegatuko gara amona edoni. Egun batean, bazegoen antxonpirulero izeneko mutiko bat, eta atseginezko irribarre bat hortzetatik begietara, ekaitzaren ondoren gelitu diren laino bakarrak usatzen. Arpegiko ile hori leunak, urrezko betileak itsaso baretu baten aurrean, garia burua makurtuz. Zu handia izaterakoan, panpoz, lan egingo duzu, eta nik deskantzatu. Eta nik gauean, egarria baldin badut, zuk ekarriko didazu ur pizka bat. Eta nik ez dut negarrik egingo, nire bila etortzerakoan apur bat berandu etortzen bazara ere. Egun batean, bazegoen antxon izeneko izar bat nire zeruan. Izar bakar bateko zeru beltza. Egun batean, eskuinarekin zure bizkarra, lepotik, ipurdiraino lastatzen dudan bitartean. Egun batean, bazegoen panpoz izeneko lore bat, San Jose lorea, dudarik gabe, kaskazuri, edo agian otearen lorea, amildegi baten ertzean eta lore hori zen nire sostengu bakarra.